Euskal Herria, Euskara! Euskal Herria, Euskara! Bada garaia noitzait ezagutu, da hori galdeturia da. Euskal Herritzak bere hizkuntza eratzen duena. Ikusi dugun modura, Frantziar estatuak debekatzen digu epaitegi barnean euskaraz deklaratzea. Euskaldunok jasaten dugun zapalkuntzaren beste adibide argi bat da. Hemen indar polizialek kanporatu dituzte. Hemen argi gelditzen da, frantses estatuak bortxaz inposatzen digula egoera bidegabe bat, justizia euskararentzat aldarrikatzen dugu eta indarrez ukatzen digute eskubide hori. Azkenean, Frantziako estatuak erabateko ukazioa egiten dio giza eskubide bezala bere hizkuntza erabiltzeko aukera izan beharko luketen herritar hauei, eta gainera herritarren berdintasun printzipioa ere uste dugu urratzen duela.